Iepalagunok eta ongi etorri gamerantzia telebistara, bideojokoen telebistara. Gaurkoan ere Bilbora etorri gera oraingoan Fan & Serious jokuen festivalera. Hemen hainbat joku probatzeaz gain, sari banaketak eta bar ikusi izan ditugu, eta orain ikusuko dugu ea hemen behan zer aurkitu dezakegun. Hemengo indigunean hainbat joku probatzeko aukera izan dugu eta ikusten dezuen bezala estudio pila etorri dira aurten. Orain Santa Clara Gamesera gerturatuko gara ea zer duten guri kontatzeko. Indien gunera etorri eta Santa Clara Games aurkitu dugu Donostiako joku estudioa. El año pasado triunfasteis con Hasselhart, ganasteis el premio a mejor videojuego vasco y este año vuestra propuesta ha sido 8 Days. ¿Cómo definirías este nuevo proyecto? Bueno, 8 Days es la historia de unos mercenarios que trabajan para una organización militar privada y su primera misión consiste en ir a Asia a acabar con un embargo internacional de arroz que hay que está impidiendo que las clases altas de Occidente coman sushi a diario. Es un juego de acción, es un shooter trepidante que se puede jugar en solo o en cooperativo. Parece muy interesante, ya se puede conseguir, ¿verdad? Sí, ya está disponible en Humble y la gente que lo compre ahora, en cuanto salga en Steam, que ya hemos pasado el Greenlight, con la llave que tienen de Humble, podrán añadirlo a su biblioteca de juegos de Steam. Iniciamos el Greenlight el pasado 1 de octubre y en 7 días lo conseguimos. O sea que en cuanto tengamos el juego ya más acabado, lo llevaremos a Steam también. Konferentzia askotan ikusi izan dugu Tom Clancy, The Division, Ubisoften joku berrienetako bat, arrazoi nagusia behin eta berriro atzeratzen dutela izanik. Azkenean badirudi 2016an jasoko dugu gure etxeetan, baina hemen Fan & Serious probatzeko aukera izan dugu hemen jarri dituzten ordenagailu pilotan. Aurtengo fanzonean zaleek hainbat joku probatzeko aukera izan dute, batzuk oraindik atera gabe daudenak, eta beste batzuk dagoeneko eskuragarri daudenak. Horien artean adibidez, Rise of the Tomb Raiderko jokalari daude hemen, nire ezkerraldean ikusi ditzakezuenak, Ba hori, Microsoften joko berria probatzen ari direnak. Jakingo dezuen bestela, Xbox One-erako atera da jokoa oraingoz eta datorren urtean helduko da PC eta PlayStation 4-era. Kuriosoa da egia esan Microsoftek ordaindu den dirutza eta gero, jokua Fallout 4-ekin batera atera izana eta hortaz protagonismo guztia galdu izana. Baina bueno, hori berai jakingo dute, guk jolasteko aukera izan dugu eta egia esan oso itxura polita du, ni behintzat zain geratuko naiz ea ordenagailurako noiz egongo den eskuragarri. Proposamen kuriosoa wargaming.net taldeak egin diguna, honea, kamioi bat ekarri duelako guk beraien World of Tanks jokoa probatu alizateko. Bertan, hainbat ordenagailu daude eta taldeka sartu alizango gara probak egiteko multijokalari divertigarri honetan. Kamioia eta tankeak alde batera utzita, talde berak aukera eman digu itxasontzi erraldoien arteko gudak probatu alizateko beraien World of Warships jokoarekin. Hemen atzean ikusi dezakezuen bezala, itxasontzi ikaragarria dira eta euren arteko guda oso interesgarriak sortuko dira, hainbat arma mota eta bar erabilia izango ditugulako. Guk probatzeko aukera izan dugu eta esan beharra dago oso polita dela jokoa eta nahiko divertigarria lagun artean jolasteko. SLRI esker, Counter-Strike, Global Offensive eta League of Legends jolastu alizan ditugu hemen ikusi dezakezuen bestela, baina gainera bi txapelketa antolatu ditu joko hauen inguruan eta orain arenara sartuko gera ea zer aurki dezakegun bertan. Hemen gaude aipatu berri dugun arenan eta ikusi dezakezuen bestela Counter-Strike, Global Offensive-eko txapelketa erdian daude, argi dago jokalari hauek pila bat entrenatu dutela ona etorri horretik, partiak oso emozionantea baitaude, beraien abilezia handiei esker. Bueno, hemen gaude Raute Gileanekin, badakizu hau gamera un chico taldekide nahiko importantea dela eta YouTubeen bideo asko bigotzen aritzen dela tala, nolatan etorri zera gaur Fan & Seriousera? Ba, bueno, pasan urtean etorri nintzen, gustuko izan nun eta ja ba, urtero etortzekotan. Orduan, ba animatuta, asteburu osoan zehar. Zein izan dira gehien gustatu zaizkizun edo gehien interesatu zaizkizun jokoak? Ez ditut asko frogatu, baina orokorren ere zigzige gogat nituen frogatzeko. Atxo frogatu nun baita ere, indien artean frogatu nun gestonantzeko karta joko bat, oso polita. Eta baita ere, dago ere indien artean eskupilotara jolasteko joko bat, baina okulusekin, oso bitxia. Eta horiek orokorrean izan dira, igual gehien bat
irakerri didaten da. Baita ere ditut gogoak frogatzeko The Witcher adibidez, edo Halo Bost hortik ikusi dudala. Taia zelan, egun zerea froga dezakedan. Rainbow Six Siege, jolasten ikusi zaitu gora entxe bertan, partida oso kompetitibo batean. Ze iruditzen zaizu joko honen alderdirik garrantzitsuena edo divertigarriena? Nire ustez beti shooter antzeko jokoetan garrantzitsuen da taldearen komunikazioa. Asko nabaritzen delako taldea komunikatzen denean eta ez denean komunikatzen. Hori izango nukenik horrelako jokoetan dela hori garrantzitsuen da. Zer gertatzen dolo korrean, itxegitekoetan txatetan komunikazio hori ez dagoela. Ez dago inoiz, dolo korrean jendea ematen du flameatxera. Gero, bueno, ba... Igual teklatu eta segu pizkat onak izatea, holan erantzuna pizkatarina esateko eta praktika. Ondo. Eta bueno, ikusi ahal izango dugu bideo bat zure kanalean gaurko esperientziarekin. Asteburu osokoarekin. Eta honekin bukatzen dugu aste honetako Game Irauntzia telebista. Gogoratu beti bestela, urrengoan hemen egongo garela joko eta albiste gehiagorekin. Eta besterik gabe, ordura arte lagunok.